Oaintxe bertan Juan Carlosek Ferkorren izenean adierazi du eta garbi zein den bidea. Nolabait udal kudeaketan barneratu edo behar dugu irisgarritasunaren irizpide hori. Eta barneratze horretan ikustu joan behar dugula pizkanaka aurrera pausoak ematen. Alde horretatik nik uste dut getxon badarmaguia ibilbide luze bat irisgarritasunaren alde lan egiten eta hor daude adibidez espaloien zabalkuntza prozesori, hor badaude ere nola orejera jartzen ditugun ere leku batik bestera pasatzeko, hor daude ere adibidez igogailuen bitartez zabaltzen ari ditugun infrastruktura berri horiek, badaude ere akzeso mekanikoak eta bar, eta beraz bide horretik jarraitu behar dugu. Kasu honetan, hau da, bide horren beste aurrera pauso bat. Eta aurrera pauso importante bat, azken batean, umeei zuzendutako ekipamentu batetaz hitz egiten ari garelako. Kasu honetan, edozein motatako edo orokorki umeak erabili ditzaketen ekipamentuak dira, baina baita ere mugitzeko arazoak dituzten umeentzako prestatuak daude. Eta alde horretatik beraz, aurrerapauso berri bat, esparru berri batetan, hain zuzen ere aisialdiaren esparru honetan, importantea umeei zuzendutakoa, importantea ere, eta gure konpromisoa aurrera jarraitzeko bide honetan. Are gehiago, alde horretatik badaukagu pentsatuta ere algortan horrelako ekipamentu bat zabaltzea umeei zuzendutako kolunka eta kolunpio berri batzuek ere zabaltzeko, eta beraz nolabait auzoz joatea irizpide hau ere aisialdi eta umeei zuzendutako ekipamentuetan zabaltzeko nahi horrekin.